ibai zabalaren itxasoaren egarri. Laua izetara egan, erata bilaigean, Nola? belarritan, Zuen pelean. Wow! earen gizia, Zelako martxa! irria, euskararen txantxamborria. Aizearen magaleunean, edatu da oiua. Guztia batera! Euskararen Ia mendikan kali. Hobetu bera horrela. Hortik atzetik? Ba, nahiko ondo. Batzuk zaudete igual igual. Venga. Venga, Bola!
lau oso ondo, lau. Horrekazetik oso ondo. Bueno, zelako kadena dago? Hori da?